Deialdi hauen ezaugarririk nagusietarikoa izango da bi ataletan banatu ditugu. Batetik daukagu arte plastiko ikuskizun musika, arte esteniko eta literatura euskal eremutik kanpo, euskararen eremutik kanpo zabaltzeko diru laguntza deialdia eta bestetik euskararen eremu geografotik kanpo 2012 urtean merkatu izaerarekin antolatzen diren azoka edo ferietan profesionalak parte hartzeko diru laguntzak. Gure helburua dudarik gabe da deialdiak epe batean, epe jakin batean argitaratzea, denak batera argitaratzea, orduan jendeak badaki etxepareko deialdiak martxoaren 30ean aterak direla. Erresten du aurkitzerakoan, erresten du ulertzerakoan batetik azokak dira, bestetik birak dira, eta horren barruan gero dudarik gabe atal bakoitzak, antzerkigintzak edo arte plastikoak edo musikak edo literaturak bere ezaugarri bereziak dauzka eta hor moldatzen da bakoitza egoera horretara edo bakoitzak dauka bere atalaren barruan bere ezaugarri bereziak.